azken greba ikaragarri honi buruz liburua idaztea nahi genuke, eta era berean halako leherketara nola iritsi garen azaltzea nahi dugu. Bueno, nik hitz horiek jaso nituen eta barneratu nituen gero gogoan izateko zein liburu mota idazten ari nintzen, ezta? Eta saiatu gara gero liburuan galdera desenteri erantzuten. Nola egin ditzakete hainbeste langilek 368 greba egun, nola irauten da. Nola lortu dute langileen aldutze individual eta kolektibo hori, hori nola egiten da. Nola lortu dute langatazkak emakume aurpegia daukala gizartera hain ondo transmititzea. Nola lortu dute zaintza erdigunean jartzea, balioan jartzea. Eta grebaz bai, emakume hauek grebaz hitz egin dute, baina beste gauza askotaz ere hitz egin didate. Lantokietako egunerokotasuna, zuzendaritzek egin dituzten harremanak, lan neketsuaz hitz egiten dute, fizikok izeneka harria den, psikologikok izeneka harria den, lan baldintzez, nola ez. Haien lanaren balore eskaxaz hitz egiten dute, lankideekin dituzten harremanak, gai horien denak jaso ditugu. Zagutu dituela 8 emakume oso ausartak eta kementsuak, inork zapaltzen usteko intentziorik ez dutenak eta esango nuke egindakoaz damutzen ez direnak. Eta horrela esaten dut beraiek horrela esan didatelako. Agian egin dugun greba motagatik gehiago kosta zaigu. Eta jakina, emakumeoi ez zaigulako hainbeste kasurik egiten. Greban eta negoziazio mailan. Guri esan zaizkigunak gizon bati esango balizkiote, altxa eta muturreko emango liote parekoari. Mahai batzuetan egon naiz eta emateko gogoz geratu naiz. Uste dute gure soldata osagarria dela etxea. Gu ez goaz mahaira gure bizitza pribatua hitz egitera. Zuk ez dakizu norbait dudan onduan ni mantentzeko edo nire burua mantentzen dudan. Mahaian hitzarmenaz hitz egiten dugu eta akordio batera heltzeko biltzen gara. Kontxi oso harra dago etxeko Andrez. Hau da, etxetik kanpo lana egin zuten arren etxeko Andre tipikoa ziren emakumeen garapenaz oso harra dago. Greban pertsonak izan direlako, ez ama, ez emazte, ez zaintzaile. Paradoxa bada ere, greba eta gero lanetik bota zuten. Eta era berean, inoiz baino indartsuago egin du urtebete luzeko grebak. Sekula pertsona bera ez dela izango, dio bera, Marisolek. Eta horrela kontatu zidan. Iratzarri naiz, indartsuagoa naiz greba eta gero. Ez nuen uste heldu naizen tokira iristeko gauza izango nintzenik. Niretzat, gure borroka gauza batasuna eta elkartasuna eukidau oinarri. Da gero, ordezkari moduan, zale naiz izan, ba, igual, ulertaratzea, zelan greba eta mobilizazio gaz, ba, lortzen direzen objektiboak edo gauzak, ezta? Hau da, antolakuntza eta borrokarekin gauza posible direzela. Eta genekien, ba, gure indarra kalean zegoela, ezta? Eta klabea izin zen gatazka kalera ateratzea eta debate publikora eramatea erresidentzietan zegoen errealitatea. Bueno, ba, helako general horretik ere oso garbi geneukan borroka historikoa zela, irantzuk esan duela epikaz sindikal feminista bat ere beharrezkoa dela, ez? Borroka honek zentzu oso zabal baten suposatzen duena gaitik. Bai, klase borrokarekiko eta baita ere, nola ez, feminismoarekiko. Ze batez ere borroka hau heldu da baskotan aktivismotik edo esparru feminista militantetatik heltzen ez den emakumetara, ez? Guk esaten dugunak
konbentzituak ez daudenen tara heldu gara, ez, borroka honekin, eta esaten duguna ere emakumeon behar materialitatik kasu honetan, lan baldintzen hobespenetatik haratago joan da borroka hau, borroka feminista bada, baina guretzako ere oso garbi dago emakumeon biziraupenako behar materialen asetzea sinestekoa dela, ba gero ahalduntze feminista bat egiteko ere, ez?